Oinez etorteko olako biderik eta eskontu zen eukitzen, bide txarra. Euriz eta edurre, da sakue, europuntera hemen da hortek, gaztaina izan, euretatek eta. Eta gero, odoldiz batu izateken duen nasimientu imintzeko, eta gote esan otzagaz guanterik ez barik, Arketzen dozkune gero, kodainia zorruten da, ametik ez da pasarik, ametik ez da pasaten. Ametik bai juze animali bitzi zen plazara. Danak apurtute, bide guztiak. Bide guztietan eurizitxe banine, amenotu zin pasatzak. Zapatileke bustitxe bidien, etortek etxezen eskolara hartien, da gero mudeteko ekarte gendu zen hemen, zikuek jantzitzeko eta... La Escuela de Arzabales se funda en el año 1932 y es prácticamente una de las últimas escuelas de barriada que se crearon en Vizcaya. Fue un proyecto colosal. De las 100 escuelas que proyectó la Diputación en ese momento, no solo se hicieron las 100, sino que se llegaron a hacer hasta 125 escuelas por toda Vizcaya. En lugares que tuviesen al menos una distancia de 1 kilómetro, sin caminos o con difíciles accesos hacia las escuelas estables creadas en el centro de los municipios. Que la Diputación podría hacerse cargo de los costes que suponía la enseñanza, en el sentido de pagar el sueldo de una maestra, fueron casi siempre maestras las que actuaron en estas escuelas de barriada, y los costes derivados del equipamiento básico, pupitres, tinteros, siempre que las comunidades que se presentasen como candidatas para poder crear una escuela de barriada se hiciesen cargo de la construcción y del mantenimiento completo del edificio. A la par del caserío ese de la Arzabales, le pidieron el terreno a doña Palmira, Lorenza Palmira, y entonces les dijo que no, él ya que no cedía terreno porque estas cosas que no traen buen fin. Eta batzuk gure xebien, baserri baten onduin etxi, eskolia. Eta beste batzuk gure xebien, ezetz. Baserri zen onduin ezkero, umiek, hango frutetako, arbolatako frute guztiak alorren juten txuzila, eta ezetz. Entonces mi padre, pues hablando con los otros socios, les dijo, oye, pues mira, yo la parte esa, porque nosotros tenemos un poquito de terreno más hacia la izquierda, entonces pues cedió el terreno ese, pues con esa condición de que fuese solamente para enseñanza. Esto está construido por las familias, sí, sí. O sea, esto está puesto en el centro, quizá, de todos los caseríos que estaban alrededor. Y la mano de obra puesto, bueno, todo se hizo así, incluso la pista. O sea, la pista también está hecha al principio, venía un ingeniero y siempre era, la mano de obra la ponía el del caserío, los vecinos. Hemen tablero bat iminge, ni umien nahiela. Behorron zan tablero, inauguración no sé, mes, pero en año 31. Hemen mutilek eta hemen enbrak. Eskak. Bai. Aparte, erdizen pasilotxu bat egaz, da albo banatan be, pasilotxu bana. Senyoritxi maize, eta hemen pupitrek, datzeko aldin pupitre luzi hauek. Hori ez da deneako. Doble pupitre. Zelan edadie, zelan duen gora, ara pasaten ginen atzera. Frontoitxu geto orzen hor da, trapuesko pelotakaz, trapuaz, egin pelotie. Trapuaz, adizeaz, amarrau, idola baliaz. Amarrau, idola baliaz, ondota, azeaz. Eta geu berotuteko geuk egurrek arbizeten gendun, estufen zuitzko. Aurre gutxen izan duen estufetxu. Bai, txakon. Handareinu maestri guztitxe zan azpetik eta hona etortzen da, arek eukioan beran preferentzitxu. Zapatu arratzalditan, bera handareinu jun orduko, bera maestri jun orduko, dana garbitxu eraintzen duzkune, nagusitxunari eskolie, geu garbitxu tegan duen eskolie be. Hemen lehenengo euskera, zebilgetzegu, dana euskeri. Euskaraz da euskaraz, da gero, erderie. Gerri pasta, ibil nintzen apur baten gerri pasta gero.
zazpikaino zulutute dana. Pasadorales, egon zan guretzi, da urten duen gerraze, ostatzen menen danok hilko izu. Frente bizien erdizien ginen, guk hortik gora urten bizien gendun, ze balak urzeten zen jaguzen da, honi nioin zutopa dugu hormatan be balak. Esan dozkun edo Rusiara joan bizue edo Frantziara bakue bizue. Barkuen hori akordaten nahi pasarelat izelan joan izen, bosturte da, haitxe, esan etorten da, haitxe, handotu zen, ez zuen itxi sartzen, barkure. Da, gure amaz joan zen, zazpi umegaz. Gexorik eta derizon hiltzen da, derizon hilez, bidin hiltzen, medikorik ez, zer izan da. Da, derizon hitxegen den. Bai. Gorrizek ari zela eta zer da gorrizik, gure zukuztetxeak gorrizik eta baltza zer da, mazke bierda bierretxeko baino, bederatzi umeazteko, ez da beste bierda bier baino hori denbora guztetxeak. Historia de España, geografia, historia sagrada, dana konzin libro baten. Dana eukitzen gendu libro baten. Horrez aparte aritmetika be bai. Eta gero eukitzen gendu beste librotxu bet, doktrina politika. Horren ganin gure itxek, zer da hori? Doktrina politika, hori zer da? Hori kanpora, hori ez da bien. Kuaderno eukitzen gendu bat, gero urte askanien, gure zuritxe erakutsitzeko, pasatzen nina urtie, urrun gurtien, areri, hane linea txubetizten batzaku enbarik, urrun gurtien, alrebezetaren minit, are bedana bete. Da gau tontu, da gu guzteten jaskot, erderaz ikestie, guzteten gendu. Da mene erderaz, no ketxoan ba. Aurra berak unezkera hor batzuk etxe bin. Gauzen inopez. Erderaz, kendu nize bezakin. Gure zuk eta beti euskera etxekin dugu dana. Errezago esaten zan, eskusa modu nimini ez dakitxela erderaz, ez estudiza. Akordaten, saltaka, esto, iera, enulea, elezinue ez dakitxela. Ba, eta gero gazteak ditugan, euskeraz berbetan atrapaten behitxun. Euskalako berba bat, anello bat belarrire. Ero txupetie, beti ondo esan zer. Eurek medaila handi bet, da, klaro, gauk umiek, etxen izan duenako medaila izukutxiarren ra, mitzen izan du elkarreri, nok etxen izan duen euskeraz berba. Gero beste burleitzitzu lagunak eta atxupet inok ezen guztietan ibili aldien. Bueno. Etzen eru bihergan aturrun egun ikarria, Zin falta. Zeuk topa bizen du beste batek euskeraz berbeitxe bana, areri ingantzatiko, zeuk etzeko. Claro. Nik erdari atrapadeko deko, eta haidin atrapatezenak, daure txarto. Haidin atrapako erderak. Egite hori? Horrek. Hori baino, zeu hori baino luzio gine honek. Ez, hori zeko, hori zilako izetezi. Hori izetezi. Hori dia. Multiplikar da, dividir da, pinean, numeruk eta zukin jamen da, zeure resultatu omen da, gero beruen, maestririk. Dan honek, punti apurtu, damak ez daudi hori, da josi, areri trapuri, borrago mani pentsabez, ez du nokin dirorik eta. Playeririk endu takoie, da playeri azborra. Ea. Hemen balkoieko ikentuen. Balkoie. Honek egingo dago dibujo ona, ez ukusten. No, ez da bentsabe. Hone bentana koin elegantiti, ba, atxine feuko gutxuzen. Ize talletu barik itxiotetzi. Vista en perspectiva, Zu gazte zauz hori nio. Bai. Hala zauz kontuk esaten. Kontuk esaten ala zauz. Eta gero eurri labi, eta ben txibinize, ketan. Ja, klaro. Bueno, umi paino txarra hoitzen denik, Gure umiek ni paino betongo duie.
hori erakutsi, hori zinja erakutsi, hori motza data, Etxe tristi da. Erakutsi. Vista en perspectiva. Alupe, sentadita me quedé. Zer, nortzuk ezu zorra. Nortzuk ezu. Al corro de la patata comeremos ensalada, algo de comer los señores, naranjitas y limones. ¡A chupé! Sentadita me quedé. Oin, ukien duen niño handize, bertoko gaztiek edo nora juteko batze ginen, edo zein erromerire, zein edoztako eta jolasteko. Ba, sokiegaz. Sokiegaz, esan egoten besterik. Eta tabak eme bai. Tabakaz be bai. 6 bota, 6 mini, da. Zelan urtetik txukara, dozkara, dorra. Ja, ez dute dekotez nik horrekan. Bata beste atxetik segitzen, da txopin. Hormana begire, para, ostu. Da, atzar hormana jun, da topatezu nire, ez dela esaten gendu nire, bai. Oye, txopin. Bai, txopin fulan hori. Cocherito lere, me dijo anoche lere, que si quería lere. Montar en coche lere. Y yo le dije lere, con salero lere. Yo no quiero lere, montar en coche lere. Que me mareo leren. Ez naz akordatela. Va que llueva la Virgen de la Cueva, los pajaritos cantan, las nubes se levantan, que sí, que no, que llueva el chaval. Con azúcar y turrón. Sí, horre, pai, horre, que usé. El patio de mi casa, en particular. Cuando llueve se moja como los demás. Agáchate y vuelves a agachar, que las agachaditas no tienen. H-I-J-K, L-N-N-O. Hene badaztu ja. Mundekara juten ginezen. Atxine mundekan egoten zen granboli, Dara. Da behitu oinez, Hola, jantzari binitzen, mesedez, bitortez. Da batzuri igualen kalabazapen, bai. Hori bai, Gustuko uzpada. Egiz hori, Azken dantza hau maitia zurekin nahi zintuzka. Da ba jantzan, geu kantata, geu jantzan edo lagunekaz, ba, amengo batzukaz. Da, claro, urrungo guinin pregunta, abadiek, zen zuiatzo, larrabaster, zen zuiatzo, da ba jantzan. Ahí ba, agarra giltzek eta non lantzatu noztezen giltzek, Don Angele. Leheneko maestri hemen zana, zan Doña Dolio esatzen. Gogorra zan, esatile, zera, baina maestra hona nitzat, Ze ni orduen ibilitzen begizatek, ja itzutu biherrin. Gafa baltzakaz da, ibiltzen izan. Azta zen negarra daizola, ez negarrez azten zelako, negarra daizola, begiztatik. Da, hartu bazan lagun bi, desatzen duzten, bueno, lagundu nahi zer hartin. Ez Maria. Kortazarren usana. Txarra. Ba, eitxe zeben kozini berton. Eitzen dozkun, juten bazan bera, tortzen eskuk hori beterik. Kututun zan liburu iritxe gero gebria agirika. Hori joaz lotxu duleta. Aliziak lehenengo lana handereino hemen, berak 18 urte edolako guzen bat. Gero, nik eskola itxitxe 20 urte pasaute, topagitzen egun baten mundekako jaizetan, eta berak ezetuen jozten niri. Gogu hona okizu bien ameko esperientzia eta belelengo eskolak emotia hemen, eta, bueno, niretzat izen zan neko ze polit bat hori. Da beste batzutan egiten duzkun, geu eta kasuitzen, beran patatari. Ontsa jutezan bat, da patatari buelti imon. Gero txuan beste bat eta patatari buelti imon. Danak isilik, da patatak iketza baino baltzau. Bertan,
Emon ostabe bueltie. Da gero haren bueltie, beitu zeizengo zan. Kastigu. Kastigu, haren bueltie. Jute zen zen maestrien boltsie bide erdi. Eta zenbat eta berau bajatu, karamelo gehiago. Karamelo bat edo bi, segun berau bajatzen bagaitu zen, karamelo gehiago. Eta gora karamelo gitxiago. Eta inoiz atrapadozku hemen jolasten, goizien. Ze, klaro, negue, eurize, gogoripez. Eta, bueno, inoiz agertu de, gu jolasten gauzela. Orduen egunien, matraki gero eskolan. Bai. Kastigu dugu ni liburu gemina honetara eta hemen honetara gonpelomiko. Azte guztien ukiozten aizeala kastileta ane librukaz. Urrungo aztien txertxerri kantaten hasi, nik kajatxo batena txertxerri batun, repartidu kajoietan, txertxerriek, azten dialogo baten kantaten, da segidun, benaki. Akordetan egun baten lehenak. Esan duzten bat, jun zara, atzome zara, hasi da misai, si, enitzen zuen. Esan zaten, si, ideke kolor tenia la capa del cura. Ai, ez nuen jakin zer zan, blanko ine gaurenik. Lehenak otoroztera, kastiga da, kontra la pare. Ez que azine zagarra boizetu zan, bueno. Ama merienda behogu, arrautze bitako ipetzu, aita etorri orduko dana jango. Ama merienda behogu, txokolate eta opitzu. Kastigu beti zetezan, regla kuadraduet eskuin mini... De plast. Eta areke, eta tinti otezan, tinti eskribiteko, zera... Bai, tinterue. Tinterue, eta holan tinteru mini esku eta joten jonsanen maestri kendutzen, jo tinterue eta maestri tinte guztez arpide. Madre de Dios. Danok etzera. Behatxarren zetu zan, hemen igual txartu inge, behan nitarak ane ondoin, eta berak eltzen txarra, orduen uste behartzen kastigue. Hau laguntzak etxetozte zen. Ez zine, bururik altzaten, bestu askun izten, buru altzaten du bagitzen emote askun. Da nik, ontxe, ernegaren gozapa, euskarra bota, nik eta euskarra bota orduko, beste izan orduko, neuk izan, yo no he sido nik. Beste, yo no he sido, sí ha sido, no he sido, lo ha sido, da bijori, palizimun, da atzera ostabe, librugaz. Eta itxe galdetu bainarin jau, plasta, zaplazue. Baina nontitator, segaitxik? Da, hauta, nien hasi zen, da gero, kargutxe zen, nien hazela izen, bueno, etzen zunerako. De etzen nuenien barriro beste zaplazo bat. Bera elementu izen da, Ez, zue gehiago. Ba, ez. Las maestras, sobre todo de los núcleos rurales y barriadas distantes, residían en los caseríos de la zona y eran ellos quienes se encargaban de tener una habitación para la maestra, darla de comer, de cenar, aunque luego el resto del barrio colaboraba mandándole huevos, leche, carne para la maestra. Maestrie, eukibin obligazioe, etxe bakotxak urtien baten eukitzeko handirinue, eskola datortekue. Da baserri zen, horregeli eloetxe bana senyoritxie, Gaur egunin behazaten, senyoritzen kuartue. Senyoritzen kuartue. Osa, lotu da horregaz, senyoritzen kuartue. Neure humikaz atozen eskolati, zeuk emizu neure humikaz jateko emizu. Jan da dana emizu. Hon zan posik, posik hon zan. Xen aukizeon rosi, maio eta garro. Are guri zen zegoen ikusia zelan zaizuten dan txala. Eta, bueno, danak altzagari zen zen ikusi. Eta etxeka amarra dauen hankatik txikota. Eta danak hiletan kortan diretuten jaiz izanien. Eta jaiz izanien, imintzon beran izena, maestrin izena, Rosi izena txalari. Señorita Maria, gauretzin hot izen da, ekartitzen neu, erurtitzen neu, ez zera ilaga, emitzitzen doz maizen jesarretxe eskatzien, emitzitzen doz merizen dizat izen dut, osea, nik errarik ez dut emotitzen, onelez. Tranquili izen egin. Claro! Nire bai zulez, dana baietz eta gero esetza egin, listo? Ez. Kaltzer diripe zeun useten, ze ez tekola dirorik, deitxe zeuen, kafien londarra bakizu zer dan. Eitxe zeuen, trapo baten imini, deizterrari imon, etxe zeuen zapatutan da. Kolori moteko, bakizu ez? Zapatutan jutezan,
Bilbora, lagunik okitzu zen da. Emote zeun ase, da jute zan. Etorte zan, domeka iluntzien etorte zan etzera. Etorte zin Bilbotik eta Ibarretik eta horlakuk eta 15 etxe zeubien da gehiago zin etorten. Guk erdizetan eskendu lukitzen eskolarik. Erdizetan hemen izan oten, etorte ginen eskola eta ez dago handien jurik, etzera. Bakazinuak, eneun guzteten bakazinurik. Ze bakazinuetan abiarri miseten zara. Ez zin da. Gu ongara, apurtzue komprendidu behin bizete izan deuie, bestune estudiziten asko etxien, terrenuko kuinuz handizek, honetik nona, biarra. Bueno, ez argume biarri misete zan, eskolara, urrun egunin deberik hainbari bako zuztebe kastiguek, etzin ganaduek, haitxeta dana topera, eta bueno, oinko momentu izaten, etxa etorritxe deberak entxe, listo, ordunez. Zaldi handi betartu nez beterik eta Bermiora 12 urteko neskatxua, Da netxen ailegaten zaldire kantinek eta utzitxuteko. Bermioran zin tra puntu itxen. Oinez, asturi lantzin arribe pota, lotzen badie. Bueltan, esnik eta berdurek eta saldu, 12 urterako, Eta, para, astogan inda, korintellado lehi duten. Da ni 9 urteaz. Da 9 urteaz. Goizi guten eitzen Bermiara esnik eta eruten, eta entregaten. Da gero, bueltan geratuten eitzen, hemen ordu bitxardizetan eskolan, lautardiz tartien. Arratzaldeko klase. Cada uno hacía lo que podía. Yo quería estudiar. Yo no quería ser, pero bueno, siempre porque alguien te abre los ojos. En las fiestas veías que los marinos eran los que mejor vivían. Siempre alguien te dice, oye, pues esto tienes que coger. Eran los que todas las fiestas pagaban todas las rondas. Y yo decía, yo como mínimo marino. Y esta zona, en cada caserío había 1 o 2 marinos. Ni bakarrik goten beze jaboten, han ez da noten. Dana gotezin eskolan, da nik handik ukusten nuen eskolan zelan errekreuen olgetan dauzen. Da nian penaz beterik, bakarrik nauen lata. Ni korintelladoaz. Egizet hori, Inglés be badakizute zer dinozu. Inglés bai. Ez ba. 1, 2, 3, 4, 5, horre paritza, zibilina zalakon gero. Barkuetan. Beste barazten nire inglesik ez die. Eukimanen eskolak ezau, igulik ezko nuen, aporruk ezau. Baina, Mosta, chico. Mosta, chico. Hau rosa, hau aurrera. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude,
Gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia. Bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia.